Bale, oso ondo. Niri tokatzen zait sarrera egitea, eta esplikatzea apur bat zein den testu inguru historikoa, ze jatorri duten eskutitza hauek. Eta gero, hizkuntzalariek esplikatuko dizuete, segurazki zuentzat interesgarriagoa diren beste gauza batzuk. Testu inguru historikoa, itsasontzi hau, itsasontzi baionarra da, baionako itsasontzi bat, Ledofan, eta testu ingurua ulertu behar dugu 18. mendean, 18. mende luze horretan, Frantzia eta Britania Handia de Inglaterraren artean 7 gerra nagusi egon zirela, eta normalean gerra horietan Atlantikoa garrantzia handia izan zuela koloniengatik, Amerika bestaldean zegoelako, eta ingelesek gerra horietan 100 itsasontzi harrapatu zituzten. Frantsesak, ez bakarrik frantsesak, baita ere ingelesa, Espainiarrak eta beste herrialde batzutakoak, baina batez ere frantsesak. Eta itsasontzi horiek ziren garrontziak, merkataritza itsasontziak, kortsarioak eta bar. Gero harrapatu ostean itsasontzi hauek eramaten zituzten Ingalaterrako hegoaldeko portuetara, Portsmouth, Falmouth, Plymouth eta hor, epaiketa bat egiten zen ikusteko itsasontzi hori legezkoa zen, ia gerra deklaratu ostean harrapatua zen ala ez ikusteko. Eta epaiketa horretan ere harrapatutako itsasontziaren kapitaina kaldekatzen zuten eta marinel batzuk ere. Hori ere nahiko iturri importantea da. Baina itsasontziarekin batera, eta hori zen ingelesek nahi zutena, zen itsasontzia epaimaiak legezkoa zela erabakitzea, gero horren salmenta erregearekin partekatzeko. Eta orduan, itsasontziarekin batera egoten ziren askotan merkagaiak, baina baita ere itsasontziaren paperak eta itsasontziak zeramatzan eskutitzak. Eta horrela, Ledofan harrapatu zuten 1757ko apirilaren 9an, itsasoan 10 egun zeramatzanean, eta Baionatik Louisburgerako bidean, hau da, Kanada frantseserako bidean. Nahiko sorte txarra izan zuen, berez itsasontzia nahiko itsasontzi txikia da, 60 tonako itsasontzi bat, eta egin zuen topo 3 gerrauntzi handirekin. Hauek harrapatu zuten eta Ingalaterra eraman, eta itsasontzia hori ikusten duzue, 60 tona zituen, 34 gizon guztira, eta gehienak euskaldunak. Kapitaina, Ziburukoa, 26 urtekoa, itsasontziaren jabea Baionarra, baina Louisburgen Frantziako erregearen altxor zaina. Kargamentua itsasontziak, kuriositateagatik, brandi, zapatak eta beste gauza batzuk zeramatzan, baina itsasontziak batez ere zeramana zen korso agiria, da patente de korso. Zijoan Louisburgera, gero Louisburgen han aritzeko korsoan. Eta, itsasontzia esan dudan moduan, Portsmouth eraman zuten ingelesek. Eta apur bat ikusteko, zein, hau da, Ipar Amerikako ekialdeko kosta, 1761eko mapa bat, ikusteko kokatzeko non dagoen Louisburg eta zergatik dedikatzen ziren korsora Louisburgetik frantsesak, hor daukazue Louisburg, Ile Royal Nova Eskoziako ekialdean kokatua, eta hor, Ipar Amerikako ekialdeko portu nagusiak, ingelesen koloniak zirenak garai horretan, Boston eta New York. Orduan, ingelesek ez korronteak eta izek ez zuten horrela zuzenean ibilbide hori egiten uzten, baina hori zen, kontaktua kolonien artean eta Ingalaterrarekin artean, eta Louisburgetik frantsesen asmoa zen korsuan aritzea eta barko horiek interceptatzea. Orduan, kontua da zergatik agertzen diren eskutitzak, itsasontzi honen paperen artean. Eta, esan dudan moduan, Louisburg non dagoen, 1713 eta 1758 bitartean frantsesen esku egon zen Louisburg, eta bertan frantsesek eraiki zuten oso gotorleku importantea. Bertako biztanleak, 1756an errolda batean, 3.000 biztanle zirela agertzen da, eta baina, bake garaian, arrantza zenez, bertako ekintza importanteena, urtaro aldatzen ziren, etortzen ziren arrantzale, ehundaka arrantzale, eta horien artean euskaldun asko. Orduan, gerra garaian, gerra iristen zenean, arrantzalek egiten zutena zen, diru gehiago lortzen zutelako, nahiz eta arrisku gehiago izan, dedikatzen ziren korsora. Eta orduan, 7 urteko gerran, 1756 eta 1763 bitartean, Baionatik 300 korso kortsario atera ziren, eta horien artean, marinel asko euskaldunak, eta
marinel hauek, bake garaian esan dudan moduan arrantzaleak zirenez eta Ternuako arrantzarekin harreman asko zutenez, gerra garaian Louisbourg oso ezaguna zen beraientzat. Hemen daukazue Louisbourg 1758an, hau da, itxasontzi hau hartu eta hurrengo urtean, hor erdian dago Louisbourg bera, gotorlekua, eta hau da ingelesek egindako marrazki bat, edo grabatu bat urte horretan, ze ingelesek harrapatu egin zuten, setiatu zuten eta harrapatu zuten Louisbourg. Eskutitza hauek gaur egun daude Londreseko agiritegi nazionalean, Londreseko hego mendebaldean, eta bertan, noski hau oso agiritegi handia da, eta bertan daude sekzio asko, baina hauek agertzen dira almirantegoko auzitegian, eta hor daude bi sekzio, bata intercepted mail eta besta price papers, hau da, harrapakinen paperak edo interceptatutako korrespondentzia, eta bertan agertzen den dokumentazioa nahiko gaizki katalogatuta dago, beraz, dokumentoak eskatu egin behar dira eta gero ikusten da dokumento horietan, kasu honetan ikusten duzuenez, kutxa bat hor barruan zer dagoen. Hor ikusten dituzue itxasontzien paperak eta kasu batean agertzen da hor saku bat eta saku hori dago eskutitzez gutun azalez beteta. Hor dituzue Ricardo eta Charles lanean gutun azalak eta euskarazko eskutitz gehiago bilatzen. Eta hau da informazioa, katalogoak interneten ematen duen informazio bakarra, fijatzen bazarete hau da Ledofenen fitxa, eta horrek jartzen duen gauza bakarra da korrespondentziari dagokionez, agertzen dela korrespondentzia nahiko, Baionatik Louisbourgera, Frantziatik Santo Domingora eta Bordeletik Bostonera, baina ez du hizkuntzari buruz ezer esaten, eta zenbat eskutitz dauden ere. Eta, esan bezala, hor barruan orduan daude, ez bakarrik, Ledofenen eskutitzak, 250 dokumentu edo harrapatu zituzten, baita ere itxasontziaren paperak, eta hor daukazue itxasontziaren eskifaia, tripulazioaren zerrenda, izenak, nongoak diren, da zenbat urte dituzten, eta hor eskuman itxasontziaren mandako baimena, ez? Eta baina kontatuko dizkizue eskutitzei buruzko bat azur arratoia pasatzeko. Xabierri esker daukagu orain altxor hau, eta aliginduko naiz ja materian sartzen, guri dagokigun materian sartzen. Gutuneri honek baditu 50 bat gutun, lapurteraz idatziak, eta kopurua, behar bada kopuru hau ez da altuegia, baina gero ikusiko dugunez, Euskararen korpusean ere ez dago golako, badira beste bildumak, baina hau ez da txikiena. Eta badute ezaugarri nagusi bat gutun hauek, eta da, lapurteraren hizkuntza egoera islatzen dutela momentu konkretu batean, urte konkretu batean, eta ez herri bakar batean idatziak. Baizik, gero ikusiko dugunez, 10 bat herritan, eta beraz, tresna ezin konparatuzkoa da, gure korpusean ez baita, olako etxemplu gehiegi. Gero, gutun hauek oso ongi, informazio oso baliagarria ematen dute alfabetatze prozesuen inguruan, eta horretaz aparte, jakina badute sekulako interes historikoa, baita literario ere. Aiponekin, eskutitzek hizkuntz lekukutasun gisa duten garrantziaz ohartarazi nahi zintuzket. Gutunek, egunari pribatuek eta olako dokumentuek, badute, ezaugarri nagusia da, hizkuntza mintzatutik askozaz ere hurbilagoak direla, beste iturri idatzizko iturriak baino. Eta hizkuntzen historia egitean behar bada
informazio fidagarriagoa eskaintzen aldute, erregistro formal edo formalago batean idatziak diren lekukotasunek baino. Lehen erran bezala, badira, Euskarak baditu gutun zaharrak, 15. mendetik nizaki dela, eta horien artean aipa genitzake, badira, Nafarroko erresumako gortean, 15. mendean, edo, Mexiko apezpiku ura, Zumarraga, bai, ark idatzitakoak, Etxauz apezpikuak idatziak ere, baina ikusten dugu gehien bat izaten direla handikiek pertsona, maila altuko pertsonek idatzitako gutunak, eta beraz oso urrunak orain eskuartean ditugunetatik. Badira gero beste gutuneriak azpeitikoak, Gipuzkoan bai. Lehen hauek antzi ditut, espioitza eskutitzak, Simankaseko artxiboan daudenak. Baina ikusten duzuenez, nagusi da, behar administratibo bati erantzuten dioten gutunak. Holako asko dugu, badira adibidez Hondarribia eta Urruñaren udalen artean izandako harremanak, eta prezeski erronkari eta zuberoaren arteko gutuneria ofiziala baita. Espero dezagun gainera laster horren berri izatea. Berregoita gutun ez da gehiegi, baina korpus tipi bat eratzeko eta diseinatzeko materia ematen dute behintzat. Guztira, ez da 11.000 hitzera heltzen edukia. 50 gutun, 50 esku, gutxi gora bera, ez da unibokoa. Bada gutun batean, badira bi egile, eta gero beste bi gutun egile berak, pertsona berak eginak. Eta, espero dugu, alaber, etorkizunean olako eskutitz gehiago aurkitu ahal izatea Londresen eta beste anitzelekuten. Gutunen jatorri geografikoari doakionean, hauek dira, datatuak diren, fetxatuak diren herriak. Gehien bat, ikusten duzuenez, Lapurdiko kostaldean dira idatziak. Bada bat, Baionako idazle, Igorle hori ez da Baionakoa. Emakume, emazte alarguntza bat, han bizi ez dakigu nungoa den, baina Baionakoa ez da. Endaia, Urruña, Azkaine, Sara, Senpere, Ziguru, Donibane, Lohitzune, Ahetze, Getaria, Bidarte. Beraz, erran daiteke Lapurteraren eremuaren gehiena ordezkatua dela bilduma honetan. Hau oso interesgarria da. Lehen errandudan bezala, pertsona, Igorle hauek, kasu gehien zuenetan oso pertsona, herri xeeko pertsonak dira, ez dira handikiak, ez dira azpezpikuak, ez. Baina, euskaraz idazteko ohitura erakusten dute. Alfabetatuak izan dira euskaraz, eta zenbait kasutan arrasongi idazten dute. Erranaldi hori, ene haur maitea, ama batek alabari idatziz. Ene haur maitea, enakinan nola eman 1700, data, etzekien ongi nola eman. Eta alere bada salbuespeni, badu gogoan Donibane Lohitzuneko andere bat, horren irakurtzea da, iaia zetika liburu baten irakurtzea bezalako zerbait. Idazten dio senarrari, Luis Urgendenari, eta haren hizkuntzaz duen hizkuntzaren erregistro altuenetan idazten du bikain.
Beraz, demostratzen da, berriz, erakusten da, gutun hauekin, Oiarzabalen hipotesiak, duen, hau da, jendeak badu ohitura euskaraz idazteko, eta garai honetan, 18. mendean lehenagotik zetorren hildo batean, kokatzeko da, baina Lapurdin eta beste Euskal Herrialde batzuetan ere, iparraldean noski, alfabetatze oinarrizko hura, Belapeirek aipatu zuena, Oronen eskolak edo Petit Ekol, badugu hemen frogantza argia. Ez da handikien kontu bakarrik, jende normala, marinelen familiak eta hoiek idazten dute. Eta nuke antzi nahi genero kontu bat, igorleen erdia edo gehiago berbada emazteak dira. Eta beste gutuneria batzuetan, beste herrialdetako gutun bilduma batzuetan, uste portzentaia askoz desurekatuagoa da. Berbada, 180 gora gizonak, baina hemen erdia eta erdia. Eta berbada, erdia baino gehiago emaztekiak. Idazten jakitea, idazteko ohitura hori erakusten da oso argi, gutun guziek badute material formulistikoa, ez dute nola nahi idazten, eta formula horien artetik batzuk, bakan batzuk hartu ditut, grafia hori, eguneratu du zergatik. Material prototipikoa da, hainbat gutunetan errepikatzen dena, baina ez hartzeko gutun batetik edo bestetik formula bezala eman dut. Hartzen dut libertate, zuri bi lerroren eskribatzeko, hau errepikatzen da, berbada, 180 edo 80 familia guziak auzitzen gara osasun perfeit batian, eta desiratzen nuke zuria ere hala balitz. Ez dut faltatu nahi izan presenteko okasione hau, zuri aditzerat eman gabe. Ez du, eta bukatzeko anitzetan olakoak ere, badira formulak, ez dut zuri zer gaztika, baizik gelditzen naizela zure ama, zure aita, anaia, alaba, fidela. Eta edukiaz apur bat, edukia aipatzeko, gutun hauek, batzuetan pentsatzen dugu, igorle hauek, pertsona hauek, jakin izan balute, oain, hemen bildu garela, haien gutunez mintzatzeko, berbada tonbara berri sartuko liratekela, eta kontu naturalak, ara igortzen dituzten gauzak, zapatak, atorrak, ez dakit, Arno, eta Luis Burgektik ere jasotzen dituztenak, afera ekonomikoak, guziek dituzte zorrak, eta letra xanzak aipatzen dituzte behin eta berriz, garaiko egoera nazia, Xabierrek epatu duen gerrate hura, 7 urteko gerra, eta ia beti, jakina, hartzailea Lapurdirat itzultzeko girina eta desira handia adierazten dute. Eta, jakina, familia kontuak, herriko esamezak eta olako gauzak. Dira, azpimarkatu nahi dut gutun, pribatuak. Eta honekin bukatuko dut. Olako pasarte bat irakurri nahi nuke. Badakizu oro bat, ume batek badubela obligazionean buraso baten obeditzeko. Beraz, hortarakotz otoitz egiten darotzut, neure ahal guziaz, gerlahunek dira baino horregoteaz. Eta gero, bakea egiten den pontutik, etxerat erretiratzeaz. Horra zer otoitz dudan zuri egiteko, eta dersiatzen nuke entzuna banintz enotoitzean. Eta hoai hitza Charlesi ematen diot. Charlesek hizkuntzaren gainean hitz eginen dizue. Denbora erbuti. Lehenik letra gehienak irakur erresa dira, eman dezan, ez dakit ikusten duzuen hor,
Bernard Arizmendiri irogitako dutuna, aitat irorria, NSM maitea, ez da irakurtzen den, badatizu bi urte juntan ez da rotazula ez bizizaren, ez eta ere zure berrerit eman, bat ere eman, apantziaz, ahantzi zaitzu, aita nauzula. Aditu du fortuna ondi bat edin duzula, hor estontzeaz, jento jaunat ladun eta dida zaitzala. Eta errasatzen dut, azkenean, dirua dela eta butatzen du, enuen pretenitzen sos hekin galdea edin behar zineuratala, hor edin duzun txalsa, hor susentzazu. Nitaz bezen batean ez du paratuko. Zurean eia primua estondu da duanarreneko alabarekin, bertze familia ruziatre osasuna du, desiratzen darotzut osasuna perfect bat, eta delditzen naiz, zuk ni ahantziarren zure aita ona, Miguel Arizmendi. Beraz, doinua asti bortitza da, eta demora duti dut, bost pasai, ohar bat edo bertze editeko ezuntzari buruz. Orduko lapurtera eta guaikoa ere ez dut hainondi ezagutzen, eta horrean, irakurri dut eta ezaurarri batzua ipatuko ditut. Ortografia ez, morfologia ere ez, no. Eman ezan, hasten da, lehenbiziko gauza, biziki ezaguna da, B antillatikoa, ikusi dituzue etxempluaz, penatu ba, etxitua, baduzuela, eta unek irakurri duena, derla unek dira beino, dira bueno. Beste bat, ene ustez ez da hain ezaguna, diptonduko uren konsonantizazioa, ez dira anitz, esanpluak, hor abertzen da, izanen dut, nik zure aurraren sendatzekoa berden guzia. Aldiz, asti maiz adertzen da, gero aldian, nen eta ren. Nik ez dati zergatik egiten den, badatit inatit aminot badola nunbait hipotesiz bat, datuak, kondenatuak izaren garela, azetatzen badarot emaren dautzut salbamendua, neure dorantziak emaren joztuzu, eta behar bada, ondi irakurtzen balin bada, erranekin ere, erraren dautzute. Morfologia ez dut aipatzen, aditza hor bernuke gimen utzi dut. Joskeraren alitik duti, enetzat arren eman ezan gaur, eta galdua zena batua sarraintzin konsesiboa dierazteko, ni ahantzi arren. Sedezko perpausa, ohar bat eman ezan, Teres Adamen eta Elizanburuk aipatzen dula, gaur ere etialdean, delako amurearatik. Nik uste, guai, baliatzen dugu entzinan, perpausa hasia entzin, eta hor agertzen da dibilean, hartzen du libertatiz, guai, bil erroren estribatzeko, jakin dezazuen amurearatik, zuen aitak eta mat. Sedezkoa usten dut, delako nadintzat, enetako pleonastikoa dena, eman dezagun, ez duzu erakutsi, ez da dugu. Serida behaz, letzikoan lasterka ebiliko naiz ere, baliatu ditu talde batetik orotarriko iztegia, TLF, Trésor Langue Française, von Warburgen etimologitz iztegia, eta korominaz pixka bat. Ez dut baliatu ez iturri lapurtareri buruz, ez pitabea, ez bestean hitz. Horrean lehenik edin daiteke, ikus daiteke itxasuari buruz hor daruen letzikoa, pesa biziki ezaguna da kanoi erraiteko, kontuko eman ezan, zeinak emezorzi pesa muntatuko baita. Aipatzen baitu, nola editen duen Baionako istileroan untziak. Gero korsu ezaguna da, jadanik, uste dut, OEH-ek erraiten duenaren arabera Sylvain Pouvrot aipatzen duela, gero Lopezek aipatzen du, badakiru, eman ezan, erregeren zerbitzutik etorri nintzen eta korsura noa. Latinesko zera da, kursuz, biztan da, eta hartu du gero adiera berezi bat, inkursioa egiteko lehenik lur idorrez, eta gero hartu dut zentzu berezia itxasuan ibiltzeko eta harrapetinak egiteko.
Horren, espainolez era alertzen da, Tursario, Tosario eta Torominaz, 17. mendeko istilio batean aipatzen du, a los que con navios ligeros corren las mares, dicen los tursarios. Beraz, hitz ezaguna da, bada hemen badu maztasun handi bat. Gero, untzien izenak, doleta, frantzez duelete deitzen da, erdaraz erako zerbait, lehen aipatu du nunbait fragata, batela, beste hitz bat, aipatzen dituzte ere diauntziak, ala nola mai polisa. Hor, zerbait aldatzeko dalza, mari polisa, atorra marra dalzerdi eta zapata, eta ene partez emanen dautzu. Hori barakiru latinez pelikeuz dela, frantzesez poliz, espainolez duten zuten periza izango da, eta periz kastoinez. Horren, pufrot erraiten du hori dela gerriko mota bat. Inklusi behar litate linguistikak ikampo, ea handu marinel batek orduan zer zeraman, enozez ardi larru osoa, eta Mari aldiz, nik von Warburgen arabera ematen du dela zerbait burua gordetzeko. Baina ez dut beste informaziorik hori esakontzekoa da. Beste fenomenotipi bat gaztira, biztan da, badakilu zer den etimologia, baina hemen bakarrik baliatzen du abisatu berri eman zentzurekin eta ez punitzia edo zera. Eta hori ez da gizerratik, frantzesez ez da hain ezaguna, adertzen da erdi arroan avertir quelqu'un, lui recommander de pas faire quelque chose, baina espainolez gaztigar erez. Ez dakit zerratik eskuarak hartu du beste bide bat zentzu honetan. Beste hitz bat burdiesa, ordean ezaguna da, etxe berri ziburutuak ekartzen du, baina eno ustez ertsia da, erranaia eta eno ustez, erranai du armador eta ez baterit edo zoin ofiziale. Beste numat adertzen da, hemen tekstuak ez du hain garbi azaltzen, ez da ustiru lan esetxinatu nahi, nola, burdiesari irorria da arretxolarra, lagoselera, baina pentsatzen dugu hori dela armador, hemen ere. Gero beste tekstu, beste hitz bat, Firlango oial baten izena, arbi pastea, nik guai lapordin entzuten dudana da arraba, erdaratit. Atxekin ezaguna da, forma, baina arbi pastea iduridu dela, dela peita edo apasta bat arrainen arrautzekin edina, gaur. Pentsatzen dut hemen gauza beda dela. Parentesis tipi bat, pastillako matailagoak ez dakit zer diren, ibili behar da bilatzen. Txampel hitzten nikoa, ari berrizi baten izena, iztegiak jadanik ezagutzen zuena. Beste laster noa, gaztira ipatu dugu, berantzabiltza. Matanta lehen aipatu baitu du aneia eta izeba, eta urrun dira hemen ezaguna da, latinez amita, frantzesa harrean anta, teori deizer den, eta jo posizioa sartu da, valonieraz ere ezaguna da, ire matantak xurrunekoak kutsan sartu hemen baitzuen zerbait. Eta guai ere hori ezaguna da. Beste hitz bat, bada Amarosi eta Aitarosi ez dira hain ezagunat, zure Amarosi handizki ikustia desiatzen zaituenat, Aitarosit mila loraitzi. Uste nuen lehen zer amat esi, baina ez, Amarosi, Aitarosi hola erretzen da, eta ez dakit baten besterit, behar bada Elda, hantzi dugu, bada Elda, hantzi dut, beste forma bat, bitxi dena, Elda ez da oso ezaguna, ondi horretzen baniz, oien artet baliatzen du, Lopezek ere bai, entzin solasean, eta Dualdek ere bai, iztegiaren arabera. Eta tekstua da, gure berriak gaztiratzen ganaizkitzun, Gabriel Lekun berrituarekin, eta gero zeiburu patineko semearekin, baina biak Elda, anlesez hartuak izan dira, eta Lekun berrikoa han hilda.
Ez, elda ulertzen dut, ambos edo elgarrekin. Bada komentario bat iztedian, lotzen baitu elgarrekin norbaitet, herrieter berba. Baina, non ezautzen Laporteraz. Ez da besteet? Eta beste hitz bat enetzat ere lanjitat, erritasun erreiteko, beste hitz bat ere hagorandu, izteiak erreten du turbado angustiado, baldin ematen bat jozue satisfazionea zuen aitari eta amari, zuen ikustekoa, zeren hurren dira agorandu zuek bediz ikusi naiz. Ez datit gaur bizi den hitza, interesgarri da. Azten ohar bat onomastitaz, iakurtzian zailtasun gehien emaiten duena da jende izenat, ongi iakurtzia, etxe izenat eta. Orduan, idatzi ditut, etortzen diren bezala, Danez, Danasume, Gazina, Josepe, Bernat, Masume, Aurra Maria Irriar Bastez, Joanes, Duana Aurra, Duana Tipikoa, Joanis, Danisona, Jones Etxeverri fiz du nome Motela, das Motela izendoitia izango da, Pierres, Petri, Marie Tipito, Teresa, Dasina, Dana Aurra, etc. eta bar. Orduan, izen bat ere aipatu dut, etxe baten izena, Ortolopitz, uste dut, guai ezaguna dela, eta hori dela museo gisa edo baliatzen dutena, erabiltzen dutena, xaran. Ez ditut eman leku izenak. Eta butatzeko exonomastika, Lisbourg, hamar modutan idazten dute, Larbardor, standa epentetzea sartu behar dute, Arratxolakoak La Rochelle, Plemuan, hola, entzuten dute, Lisboa, Lisibona, Niranis, ala da, eta demora eman dugu, Darnesein, edo alako zerbait, ikusteko hori dela Dernese. Bero hortan jure azalpena eta minister. Eskerrik asko, minututxo batzuk lusatu arren uste dut merezi izan duela, ze oso ondo aurkeztu duzue. Bai, badukagu galderarik? Bai, Selin. Mil esker. Biziki interesgarria idutu zaitzuen aurkezpena, eta uste dut hemen hainitzek baduela aspaldi goitatzen dugula gutun horien ikustea, orduan galdein hain izueke, pentsatu zuen interneten, alako bertso baten emaitea, lehenbiziko edizio baten edo transkribapen baten zintzilikatzea. Erranen dizuet, guretako bereziki interesgarria dela Euskararen historia bezalako gaietan, bereziki 17. mendeko Euskara deskribatzeko, zenta azkenean guk Laporterazko testuak hartzen ditugunean, Euskara erdi finkatu bat edo aitzinetik erabakitako formak edo ikusten ditugu, eta adibidez hemen ikusten diren fonetismo hainitz ez zaizkigu agertzen. Etxeberrizi burukoa, Axular edo eta beste hainbaten testuetan. Orduan guretako olako testuen eskuartean izaitea bereziki importanta da, bai, ikasleei beste gisa bateko Laportera baten erakusteko, eta baita ere gure jakin nahia asetzeko. Egia erran behar da? Ordan, lehenik, badu bulta bat Xabier Lamitizek bildu zituela dokumentuak, gero joan ginen berrizarat, eta janein zordioru, aski goiz eta hori diendean eskutan ezartzea. Gero, egia ipatzen den, hori orkestu duru Frantzian, ANR, zer den ANR, Agence Nationale de la Recherche, proiektua pausatu duru eta ESA bildu duru. Odean, bazen proiektua niz, eta dut uste nuen gure oberena zela, eta ez. Odean, beste, eta hortan pentsatzen nuen lan egitea gero zer gehiago erekin. Odean, pentsatzen dut asti laster agertuko dela, baina, nola erramer da, aparato handia eman dabe. Gane dut iakurtzen duguna, jadani bildur gira ikerreko lagunekin, ea ze ulertzen dugun, zer ez dugun ulertzen, baina ez da edizio kritiko bat izanen. Ordean, pentsatzen dugu
bai lapurdumen, bai seurrezki interneten, ustez, ezarriko durula faksimile hori eta dut jatorri duruna. Asti laster, uste dut, elduden urtean. Lehen erreten zuten, jintuak nahi balin badu. Bueno, nik ere Zelinek bezala bi gauza esango ditut aurrenik eta bata da zorionak, bai aurkikuntza egiteagatik eta baita egin duzuen aurkezpenagatik, nik uste dut oso ondo jarri duzuela balioan orain esaten den bezala gutun hauek, eta entzunda ere esango dut presatzerik baldin balego egiteko eskaria luzatuko dizuet nik ere. Izugarria iruditu zait, uste dute apalegi mintzo zaretela momentu batean, Manu bereziki horrelako bilduma bat eta ezaugarri horiek hainondo azpimarratu dituzuen ezaugarri horiek dituna, honek ez daukala parerik orain arte izan ditugun lekukotasunetan hainbeste pertsona, hain ezberdinak oso ondo azaldu duzu. Eta azpimarratuko dut nik, zuk ere egin duzun arren, halako batean lortu duzuela ez dakizen bat emakume gehiago egotea, hain zuzen ere bila ibili nintzen preseski emakume idazleak Larramendiren garaian topatzen nituen, eta orotara Bizenta Mogelez gainera beste bi baino ez nituen topatu, eta ez badakit ez dela arlor bereko jendea, baina itxuraz orain 20K emakumeren lekukotasunak ditugu, bueno, en fin, horregatik ere merezi du. Baina Zelinek esan duen bidetik oso lekukotasun ezberdinak dira eta xukutu beharko dira, seguru bakoitzak daukagun interesetik eta horregatik eskaria ere bai, zorionak. Xabierrek badu puntu bat, ustez, korpusari buruz, hemengo jendek egin baitute zerbait. Bai, bueno, eskutitzak, nik hauek eskutitzak argitu nituen kasualitatez, ez? Beste zerbaitetan ari nintzen, eta euskeraz argitu nituen, euskeraz daude, erreferentzia gorde, eta nire lanean jarraitu nuen. Gerora, itxasontzi askoren paperak eta ikusi nituen, eta euskerazkoak argitu izan ditugu gehiago ere, baina beti iparraldean, iparraldeko itxasontzietan. Hegoaldeko kasuan agertzen dira batzutan, da ikusi ditut milaka eskutitz, inoiz agertzen da agurra euskeraz edo hitzen bat hor barruan sartuta, Ameriketara bidaritako eskutitzetan, eta kasu bat izan ezik. Bat, 18. mende bukaeran agertzen da Gipuzkoako Getaritik bidalitako, bertakoa zen kapitain batek zituen bere paperak, kapitaina harrapatzen dute bere itxasontziarekin Buenos Airesetik etortzen, eta bere paperan artean dago bere emaztearen eskutitzak. Eta eskutitz horietako bat erdia behintzat euskeraz dago. Hori da, hegoaldeko eskutitz bakarra aurkitu nuena Londresen. Baina kasu horretan ez da emakume batek idatzia, ze dago emakumeak hitz egiten du, baina eskutitzaren bukaeran dago batek agurtzen du, Aranburu batek, esan du, gaixo, Aranburu naiz. Ez da, hori da, Manuel edo ez dakit zer den, ez da, berak idatzi diola eskutitza, kasu askotan gertatzen zen moduan. Baina hegoaldeko kasua, nahiko kontraste hori nahiko oso argia da. Hegoaldean euskera, 18. mendean behintzat ez da idatziz erabiltzen. Lehen antzi dut, bada, bizpairu kasu non, familia horretan, etxe horretan, ezbaitz egiten idazten, eta orduan, edo bakar batek bazekien, eta diktatu egiten diote pertsona hori, eta horiek ere, kasu batean behintzan neska bat zen. Bai, nire ere oso interesgarri jutu zait, eta alde batetik, aspaldiko testo direlako eta bestetik eskutitza direlako, ez da, gutuna direlako, eta gutune beti izaten dute familia hartasun hori beste testuetan aurkitzen ez duguna. Pentsatzen dut, etzen dutela esaustibo izan nahi, hor gutu multzoak eta ipatu dituzularik, badira batzuk etxarar eta zararen artekoak, usategia direla eta idatzia pelopezetxeak eman zituen argitara, baina nahi zoritzen ze garaitakoak diren behar bada berri xamarrak izango dira. Ozen mutan, argia ikusi dute. Eta gero, interesgarri ditu zait, onomastikan atletikan, hor, Maria Aurra eta Ganixaurra eta olakoak nik ezagutzen dituen, eta badakit, oindik ere biltzen direla batzuk, baina hor, Jaurra Maria ikusi dut. Beste ordenarekin, Jaurra Maria, horrela idatzia,
Eta hori galdera da, ja, holako gehiago duzuen, edo ez duzuen, edo gauza berezia den, edo baki zuen, edo ez duzu aztertu haindik. Nik ez dut, ohar bat eto beste, erne dut, ez dudala edin zerrenda osoa, eta gero, ezin da ere bilatu automatikuki, zeren bakotxe bere ortografia badu, nunbait ere zena abra ere, abramari edo, lehen aipatu duana, eta hemen da pixka bat, ez da bat ere exhaustiboa. Ez, ubeti ikusi beharko da, somataliz ere zen den, eta ez da egina.